Hemen txenabil, gure maia apaintzen, gizue gabonak itxi zaizkigu, eta dena txukun euki behar dugu eguna etortzeako. Eta gaur egun badak izue, supermerkatutan dadana, polboroiak urrian hasten dira, osea, gu behandu haziria, baina garaiz gaude guandikan, Bueno, hau ja listo dakat, eta atzo badak izue segertatu zitzaiten. Bani joan, Elisa baten paretikan, eta aita guri arrezatzen aizian, eta baldak izue nola bukatuzun horrek. Ez guten taldira eraman, eta atera gaitzazu urriko polboroitik, amen. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Laura Albistegi ongi etorri zer moduz. Ondo. Dena ongi? Ondo. Hemen txibilina izapaintzen, ez dakit, zer musutziet, gabonetako ikutu eman dit jot pixkat, ez da? Bai, txukun dau. Txukun? Aprobau. Aprobau? Bai. Bueno, zuei bartarrazea, bitxiak iteituzu, belarritakok eta bar, eta apaindu aldezu zuke baiten da, ja jarri aldezu martxan. Ja txukuntzun daukiko zu, ez da? Bueno, zehose bai. Zehose bai. Ez saldia, baina bueno. Ez zehose saldia? Ez, baina bueno. Ez que gaur egun jendia irailan, astea ja, ez da? Gabonetako apaingarri gartzen, ez da? Bai. Jan aldezu honezkeo, ja polboro, ja ni janditu, ja. Nik ez. Zuk bendik ez, nekatxit laman. Ni aurratu iten, bakiz, gozo gilietan dastatu inber. Ja, hombre. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, bai. Bueno, bil. A ber, egizera ontxarte ez dutela denbora largi euki, oin pizka lasaixa nabienez, ba... Oen gehiago aizeak ostinatzen hau. Zehose bai. Bueno, elkarrekin ingoitugu, ikusiko zuen muffin berezi batzuk, gazillak ingoitugu, porru eta gaztakin, gio pare bat lagungarri, eta bitarten, esautuko dugu. Laura zertan ibiltzena, eta zure dendatxua ere bai, ez da? Gil, nola da? Gigil. Gigil, denda esautuko dugu. Adi lagunak, saio paregabea datorreta. Bueno, lagunak eta Laura, garatuko izuet pausuz, nundik noe biliko gean, muffin gazi hauekiteko garaia. Muffinak porru tagaztanak, Ingo deuna da, behitu, lehendabiziko eta behin, hemen dakau irina, dakau legamia, dakau bikarbonatua, nastuko itugu, eta gero beste osagaia botako izkilou. Esnia, arrautza, estilla, eta bukatzeko gurina urtuta. Masatxua prest dakaunian, bertara botako dugu porrua ondo garbituta, juliana txiki ingo dugu, gaztare bai, bertara bota, eta gatza botako jau, eta piper pixkate bai, gatzatuak izango dira. Ez dio gatza bota berra azugria bezain beste, pixkat, xosito ez biltzeko, bale? Gio, ingo dio lagungarri krema garratz bat. Eta krema garratzaiteko, hemen dakau jogurra, esne gaina, gazta krematua, ospina modenakua, hemen da gauziapia eta limoia, hoi bakarrik handa, dena nahaztu eta saltxatxo bat prestatu. Jarriko dugu plateran azpin saltxatxua, gero mufina bukatuta, izokin tiratxo batzuk gainean, eta gero ingo dugu ospinetako bat bukatzeko historia. Ospinetakoa dakau hemen kaparrak, oliba beltza eta berdiak, luzokerrak ospinetakoak ere bai, eta tomate lehorra. Hoi den ingo dugu lauki txikitan, ingo dugu boltxo baten ospinetako bat olio pixkatekin, eta ge hori gainetik botako jaure bai laguntzeko. Ados? Bai, bezberdina, arrarua, baina ikusiko zuen ze goxo, zuek animatu itea eta oso goxo gateatzen diata. Bueno, eta lanak banatuko ditugu, behitu. Behitu, ni orea prestatzen hasiko naiz, eta zuk inberdiazuna da, behitu, krema garratzau prestatzen jungo zea. Eta oso simple da, ikusiko zu, inberdezun gauza bakarra da, oso gai guztin naztu, bale? Erraz. Eta gaina, dana pixatuta dago, ingozuna da, bakarrikan atera behar desuna hemendikan da, emango izut. Raiadore bat, eta hemendikan asala kenduko jozu, bale? Asala erabiliko dugu, eta gero limoi erdian zukua. Ados? Venga, hoi zure kontu, eta ni esan dakoan, masatxoakin jarriko naiz martxan. Bueno, eta... Kutsarilla bat oso zerrigu. Bai, emango izu goria pare bat, oso ondo. Goiara pare bat, eta gero dena nastutzeko ondo, hemen, behitu hemen dakat, bariatxo emango izute bai, bale? Venga, ja, hor dazkazu erraminta guztik, eta banazi belarritako egiten. Bueno, esan dezu,
Gigil, ez da? Gigil. Nun topatuko dugu Gigil? Denda bat badakazu edo zer dakazu zehazki? Ez, euki izan eban dendia, baina azkenean, karo, proiektu honen atzean ni bakarkan nahu. Orduan, dendia tenditziaz gain, gauzak pentsa, huein, produzidu, eta larra izan eretako. Etzizun ematen denbola denako, ez da? Ez. Dan erdizka geho, dan erdizka, ez da? Orduan nun zabitza guain, nun topatuko zaitugu? Oindakat estudizio bat, gara bost neska bakoitza dedikatzen da bere gauzetara, Osa da, tipo coworking moduko bat. Danak artistak. Bai, artistas de la pista. Artistas de la pista. Eta hori da pizkat lanerako tokisa. Baina gero produktuak online gehien bat, gero azoketan asko mobitzen naiz, eta oin gabonetan alde batetik bestera. Eta ibiltzen zea adibez peritan, da hola, alde batetik beste ibiltzen zea. Orduan, zaudeten lekuan kokatuta, area ez da jendea erostea juten, han lanen bakarri zaudete. Hori da, nizia mintzen dut ateirekiak moduan, jendea etorri izateko, baina ez, hor gaitzen, kendu nahan pizka den dia, zebestela, ez daka denborarik ez. Bestela dendan zaude, jendea atenditzen, da gero zure gauzak iten, eta dan erdizka, eta gero orduan nahiago zu, guain lana, eta gero saltzea besteleko batea jotezea. Sare sozialetan eba izan dezu saltzen dezula. Nola topatuko zaituzte? Gigil design, gigil.design. Gigil.design. Vale. Bueno, eta bertan, belarretako bakarrik dituzu, ze gauza gehiago dituzu, edo... Bueno, bakarrik ez, ikusten mota askotakoak dituzula, Bai, asentzan gaizen bat, hasieran acero inoxidablia eta harri bitxisekin lanian. Baina indala denboratxo bat ja metakilatoskuak itzen gehien bat. Dakat makinia de korte laser eta hortan gehien bat. Horun materiala hori metrakilato dia, eta zuk laserrakin nahi dezun mosketak ematen dizkiozu, eta gero pegatu edo... Pegau eta... Eta belarri barron sartzean material hori ez da metrakilatu izango, ez da? Ez. Nun pegatzen dituzu? Hori da acero inoxidablia. Acero inoxidablia. Bai, hori asko zaintzen duz, neri alergia ematen ez da danako lan azintzen pixkat proiektuakin. A ver, kontau nola zizinan proiektuakin? Bueno, esken ikin deban ingenieritza bat, diseinu industrialekua. Diseinuakin lotuta bai, baina, bueno, bez... Eta gero modan ikasketaren bat eta holan, eta azkenian hemen ezeguan lan asko inguru hortakua, eta zintzan automozinio konpresa baten, kalidadeko ardura moduan. Oso desberdina, belarretako gutxi hor, ez da? Bai, gutxi. Eta hori precisamente esken jatan larrei gustatzen, eta nire demora librean azintzan belarretakoak itzen. Eta gaina esan dezu, nola alergia zen eukan zuk, o belarretako normalak ez zaizkizu, infektatu ite zaizu belarria edo? Hori da. Hor badaude jartzen duena hasieran aurrengo hori antialergeniko edo, ez da? Bai, hori da. Eta gaina hau dia ainarinak bebai, azkenean pisua balen bak, beti molostro badira, baina hauek harina dira. Vale, eta material aldetik esan dezu, metrakilato erabiltzen dezu, zuk orduan ze, plantxa kolore desberdin dagokoa erosten dituzu, o nola kudeatzen dezu historia? Bai, dia dana hori materiale iguala da, baina kabera desberdinak, kolore eta kabera desberdinak, Osa, nahiz da material iguala izan, batzuk dake izpilua moduan, beste batzuk matiak... Vale, textura desberdinak, bai igual, ez da? Vale. Eta, zen iten dituzu, ja personalizatua, jendentzako, iten dituzu, nola iten dezu lana? Bai, eitzen dut kolezio nahiko txikixak, zaiatzen nahiz ez izatia holantira ondixak, eta gero personalizazioak eta lan bai eitzen ditut, baina... Bai, unga bonetan adibidez ez. Nekua dakadaketenakin. Guain saltzea. Hori da. Indako dana... Eta zein izan da adibidez azkenengo kolekzioa indezuna? Bai, justo ekarri dutena gehizena kolekzio berrikua da. Vale. Eta ze topatuko da kolekzio hortan, a ber, kontatu pixkat. Ni beti izan naiz oso minimal eta oso neutra eta oso... Baina, bueno, ingoat hor, Piskak gora etorri zea. Bai, eske batzutan, piskat... Ikutu berrik emateko ere bai, ez da? Bai. Eta kolekzio batian adibidez, zenbat dana belarretako dira, hemen ikusten dut txintxilik harrekera bat daudela? Bai, hori ez da kolekzio berrikua, baina bai, hori bete ikusten dut, azkenian basiko batzuk dira, eta opairako eta gainera ondo saltzen ditut, eta... Baina kolekzioa orduan dira belarritakoak, ez da konjuntuak igual belarritako lepokokin, eta... Ez, azkeneko kolekzioa dana belarritakoa. Dana belarritakoa. Bai, azken aldizan gehiago nabil belarritakoekin. Zenbat belarritako daude azkeneko kolekzioan?
40 bat ongo. 40 bat, bai, Bai, a ber, egitza da... Ez dia berdin ez daude? Ez, forma aldetik bai, baina, karo, koloriak, horra asko jolastu aldot. Vale. Osa, dauz modelo batzuk adibidez, da la modelo iguala 10 kolore ezberdinetan. Vale. Eta, adibidez, oidenak kudeatzeko nola inspiratze zea? Nondik anarrapatzen dituzu forma berezi horiek? Zatik oso forma bereziak dira, ez, ha? Bai, ez dakat inspirazio itxurriolan finkorik. Ipitzen naiz papelan aurrian, eta hori dauz, egunak bebai. Baina zuk adibidez, eskuzit dituzu, eskuz bukat dituzu, eta gero plasmatzen dituzu esan dezun makina hortan mozteko, edo... Hori da, eitzen dut eskuz, pasatzen dut ordenagaiura, eta lehenengo 10-15 belartakua pasubera juten dira. Zeskata gustatzen, baina gero hortik ja, lortzen dut nautena. Eta esken dakaten ez makini onduan, mozten dut, probatzen dut, eta eskata gustatzen luzia, hau txiki xau ez dakiz zer. Zuzeu probatzen dituzu, zuzea modelo ere bai lanak egiten dituzuna, edo? Bueno, ez karo, oin, adibes, bost izaterakuan... Jartzen dituzu bestiak. Bai, eta behin, inzuk zeo zer, eta bueno, horri biltzen gara. Bai. Zer boz haudete hor, zer intendezu bakoitzak, adibidez? Eske gara talde bat, bastante... Dibertsua. Disperso, bai. Ona, horrek aberastasuna mateu. Bai. Ez da, pare bat diseinatzaile grafikua gehien bat, eta bizen artian dake marka bat gainera, bitapiku, esan ego dira. Noski. Honi, etortzia guri erakusteare bai zeiten duen, da nola iten duen egunen baten. Bai. Eta itxituzte kamisetak eta holan, Eibarko testuekin, edo, Eibarko ginuekin. Hat, jartu bolun, ez da? Hat, hemen. Torri hat. Ona. Bueno, eta orduan horri biltze zeate, ez zeate aspertzen, ez da? Batekin, bestiakin, bakoitza bere historiekin, ez da? Hori da. Azkenian, noia denbora desente, ni bakarrik egon naizena, lanian, eta gizia esan oin, eurekin egotia, aberazgarria da, ez da? Ez zain beste aspertzen edo, zeo aspertzen bazea, hor da kasu beste batzuk, edo bintzat hori, en momentos de kafe bat biadot, guazen... Zerbait hartzea. Bai. Claro, porque hor gertatuko zaizkizu momentu batzuk, zaudela hor bitxiek egiten, belarretako egiten, da, esatezu, mekatzi lamar, gehiagia inaiz basura dotatzen, esan dezuna, horrengo amarrak goten badia, igual ja kafe bat hartzea junbiartzea, ez da? Bai. Ondo. Bueno, nola izan moldatzen horrekin, errez, ez da? Bai. Osagai guztik ordazkazu, guain astu eta listo. Vale, nik hemen behitu, inbiarretena da. Guain, porrua botan behitu, nasketa nola gehatu zaigun, launak, fin-fina, mufin bat oran madalena batiteko moduan. Eta hemen ingo deuna da guain, porrua botan, vale, hemen pare bat ondiz askatela. Ole, haxe, nahiko txiki Julien esan den, baina nahiko txiki moztuet. Ez da okuidu ikan, hola arragatikoa. Ez moztu pusketa oso potoluak. Bestela hor barrun igual gordina galdetuko dira eta konbeni dana bintza fina moztia. Eta Juliana edola brunoaz pikatuta, baina nahiko pikatuta. Eta ingo diotena da, hau naztu, gazta. Ingo diotena da, dena bota, baina piskatutzingo deu, kusiko zu guain zergatikan. Baitu, horrela nahiko. Eta guain ingo diotena da, berri zenaztu dena, gatza, piperra eta moldetxok beteko ditut. Moldetxoak beteko ditut eta gainean botako ditut gazta pizkatxo bat. Eta hau ya listo daude, labera juteko. Vale? Esan deun bezala gatza eta piperra badakaia. Bueno, hau hemen dakat. Gio beteko ditugu moldetxoak, zeatik lehen da bezingo deuna da. Erreportai bat ikustea jungo gea. Horre iro gero emango jo meneo bat. Eta jungo gea gorbeia lore zaintzala. Eta gau ikusi zuzen lore polita azkaun hemen, ez da? Bai, fijau naiz. Paskua koloriak. Eta ikustean bezala beti hau esautzen deu, ni behintzat hau esautzen un gehiena. Baina ikusi zuen bezala desberdinak daude. Eta bagoaz lolina ikastea ze desberdintasun dauden. Eta nola zaindu. Kaixo, hemen nago berriro, Loli zein argaraten naiz, eta gabonak direla eta gaurkoan paskolorea ezagutuko dugu. Apainduko dugu, eta baritzeko nik uste detaile politxoa den, eta gero beste landare batzukin ere, gabonak direla eta opari polit batzuk prestatuko ditugu. Hemen txegaude, gure paskoloreekin, kasu hontan hemen dakat bat gorrilla, bat xurilla, baino begira, kolore gehiago daude.
Paskolorea gure aztegietan orain dela 6 hilabete ditugu. Orduan landare txiki bat etortzen da, eskeje txiki bat, eta hortik aurrera guk lantzen ditugu. Gauza da, poinsettiak kolore hau hartzeko, askotan uste dugu hau lorea dela, baino berez ez, lorea hau txiki jau besterik ez da. Hau zer da, landarian ostu hori kolore hori hartzen duela. Nola lortzen dugu hori? Begira, landaria kolore hau hartzeko behar du egun argilaren ziklo hori jarraitu behar da. Nola lortzen dugu hori? Egun argila argitzen denean, argitasun hori hartzen du landariak, baino iluntzen denean, argila pistea ez du balio. Egon behar du ilunetan. Orduan, egunak 8 ordu argi baldin baditu, eta besteak ilunetan, landariak ziklo hori egin behar dugu. Ze gertatzen zaigu askotan gure etxera, adibidez aurten erosten dugolako landare bat, uda aldera berdia jarriko da, eta gero gure bezeroak etortzen dire esanez, landaria ondo dago, baino kolori hori ez du hartzen. Da horregatik, ilunetan etxera iristen garenean argila pizten dugu, eta orduan ja ez dago ilunetan gure poinsettia edo pazkolorea. Orduan beste sekreturik ez dago, egun argilaren ziklori jarraitu egin behar da. Orain zer egin behar dugu? Apaindu egingo ditugu opari polita delakotz, eta landarea goxatuko dugu, laixitomatekin, paper goxo batekin, eta zehose gehiago jarriko dugu. Poinsettia edo pazkolorea esan dugun bezala, Ameriketatik heldu da, konkretoki Mexikotikan, izan behar zuen ingeniero bat, poinset zakan abizena, eta arek ekarri zuen onara, eta urtetik urtera gehiago etortzen dire, variedade gehiago, kolore gehiago, orain dela urte batzuk gorriak ziren. Gero bat ziren gorriak eta batzuk, xurillak edo vainilla kolore hau, eta orain jaba daude, roxak, jaspeatuak, motakin, egia esan oso preziatua da gure hemen, Euskal Herrian, gure pazkolorea edo poinsettia. Hau sartuko dute hementxen, eta horrela ja apaindu ditugu gure bi pazkoloreak, eta orain beste detaile txiki bat egingo dugu, nik uste polita dela baitare egun hauetan oparitzeko. Dire behira, jazintoak. Jazintoa da errebola bat edo bulbo txiki bat, orain oparitzea politia da, eta gero otsailaren bukaeran, martxuan edo horrela, loratuko da. Eta nik gustoko dut hori egitea, zertik ematen du gabonak ja aztuak dituzula, eta batean hau loratzen hasten denean, goratzen zera, batek hori oparitzu zizula gabonetan. Nere aukera izan du da olako zesto txiki bat, eta, goroldio pixka batekin apainduko ditugu. Kasu hontan, begira, tiesto arroxiak esan nahi du jatinto arroxa dela, xurilla eta urdina. Duan sartuko ditugu, bi urdin, bi arroxa eta xuri bat. Hau dendan normalian horrela saltzen da, baina egila da gero opari bat egiteko edo apaintzen galdela onzaisto batian, edo batzutan jardinera txiki batian, edo besterik gabe, banaka batzutan afal ondoko detaile hori izateko, banaka horrela apaindu eta detaile bezalare izaten galda. Baitare egila da, material guztiek dendan daude, osea, alde batetik guk egiten galditugu, baina baitare aukera dago, bakoitzak behar duena hori, bai paperak, bai latzoak, bai edozein detaile, atzia badakazu eta bakoitzak beria itxien prestatzeare badago. Eta gaurkoan horrela bukatu dugu. Begira, ze bi detaile politiak egin ditugun, eta urtengo gabonetan zehose behar baldin baduzue, edo animatzen baldin batzeate, zuek zehose horrelakoa egitea, pasa Gorbeia Lora Zaintza Zentrotikan, eta guk gustora hartuko zaituztegu. Hau paloli eta gora ekarritako Paskua loretsuak, politak ekarri zizkigun, Mi esker azteko eta behin, oparitxuen gatikan, eta gugre, zaituko ditugu, hemen denboraldia ondo pasa, eta gero, etxia eraman beharko ditugu, ez da? Banatuko ditugu hemen gure artean. Mi esker, eta nola ez zure aholkoen gatik, ni amagin arrebak urtero oparitzen dit bat, eta ez dizuet esango noiz arte irautun, zertik gaizki gatu behar nahi zuen. Baina, eskerrik asko Isabelita eta eskerrik asko Loli. Gurean jarraituko dugu. Hemen txinbiar detena da. Mangatxo baten sartuko dugu hau, moldetxuak betetzeko, gainetik gazta pixka bota, eta hori oso ondo. Buelta, eta naztuta dakau. Eta guen jungo zeana da, ospinetakoa prestatzen. Laura, bale? Igual bion artean inbiar dut, adana, pixkanaka. Egia esan, hau eguain labian sartu, eta lasa ibiliko gea. Inbiar deuna da oia listo dakau, prestatuta, eta inbiar deuna hauetanak txiki iten jun, eta bertan sartzen, bale? Venga, hoi zure kontu, manazu hau, haure listo.
Herrikoa. Eta hau, mangatxo baten sartzeko bitu, trukito bat emango zuet. Askotan ibiltzen gea, mangatxon sartzen etxian, gauzak, eta pixka triskantza izatea egia lagun bat bihar dugu eusteko, ez da? Eusti jasut, nanik bota ingoet, eta bar. Beitu, trukito bat, sartzen dugu, hola, boltxo batian, horrela iten dugu, traka, ematen dio vuelta, eta lasai. Ja, botatzen dugu, gero puntxa moztu, eta moldetxo betetzeko. Vale, hemen digan kenduko eta hau, eta jarraitu behar diguzu kontatzen. Bueno, leheno esan dezu nahiko minimalista izan zehala, aurten pixka gora etorri zehala, ez da? Bai. Zer aldatu dia lehenoko belarritako atetiko gainia? Zertan etorri zea gora, o zertan eman diozu ikutu berri hori? Zia zen belartako super txikiak, osea, detailetxo bat, eta on ja, gero ez da handixagoak, noia. Ez da, honean nola izter. Ez, eta koloriak bai. Osea, tamainuan gehien bat. Tamainuan, eta koloriak bai. Hasierako hasia zen, tono neutro hauak, eta hain Buen, ja, gehiago aldatzen zut, esan dezun bezala testura gehiago, kolore gehiago, kristalak, bestiak, ez da? Eta nahaztuta. Zelentzia zen badananak normalian pieza bakarra. Obe, guain da ABC, berdina. Dana. A ber, daneti dakat, lango kolezioa bai hor jarritzen dabe, eta... Eta adibidez, asko aldatzen da, Gabonetako kolekzio bat iten desunean, bilduma bat edo kolekzio bat udarakoa, udaberrikoa, kolore argitxoak topatuko ditugu, edo antzekotasunak dira, o antzekoak izango dira. Ez, normalian udako kolekzioak, klaru hauak izaten dira. Bai gustatzen gata mantentzia, nahizta Gabon ingurua eta hor, aldekintzen nahi sartzen, pixka brillantito gehiago edo, bizi poxa, eta jendea ere bai gora etortzen da, eta jaskerak eta ere bai pixka bereziagoak izaten dira. Bai, hori da. Baina, bueno, bai da desberdintasuna, baina, bueno, igertzen da, lina bajarretzen dabe, eta... Vale. Osa, ikusteakoan, Laura nahi dira, ez da? Nik bai. Saiatzea, bai, zu bai, baina saiatzea hori ikutu hori eukitzen, ez da? Bai. Eta, adibidez, esan dezu lehen eta zenun kolekzioa, guain kolekzio berria dakazu, norbaitek lehenoko kolekzioko zerbait nahi badu, ozeo ze gustatu zailunea nahi badu, jartzezea martxan iteko, esatezu, hau karta aldatu deu, eta guantxe hau dakau jateko. Bai, bueno, hori geixen bat webgunean dau dana, orduan baduz kolekzioak, eta bebain igual jain dala denborako kolekzioak enez naiz identifikauta sentitzen, orduan webgunetik entzen ditut. Katzen zuetan, me katxiz la mar, zergatik ezkatu ditago, ez da? Bai. Orduan ja krutantza jatanian pizkat esaten da, bueno, kolekzioa fuera, eta hori, azkenian bebai ez jata gustatzen produktu bakoitzeko pilo bat belartako gotia, oza, gustatzen jata bat pizkat... Pertsonalizatu izateko gero ere bai, ez da? Bai. Eta hori, ez egoteko zurien moduko igualak bosteun. Orduan, limitagoak izatia. Ona. Bueno, eta lehen esan dezu pixka sare sozialetan, merkatutan ibiltzen zehala, guain Gabona datoztela, nun ibiltzen dira, nun izaten dira eskarea gehiago? Merkatutan ibiltzen zea toperare bai, edo... Bai, oin merkatuak, azte eururo seguro, eta gero aztian zia sortzuketzen malin bada, bai, orduan merkatutan oso ondo saltzen da, gainera, oparirako da produktu horreza esango dugu. Lolin... Hola, Paskua kolore bat eta bi belarritakoekin, zerua irabazita dakazue. Zerua irabazita dakazue, holako paritxo batekin, egia da. Eta adibidez, nundik noa ebiliko zean Gabon aldean, badakizu ja merkatuen batola itxita badakazue, edo... Bai, datorren aste buruntan adibidez, igandian Donostin egongo naiz. Bai. Eta zapatuan igual... Ez dakaten ez ezer, estudizua zabalduko. Nunda kokatuta estudioa? Ibarren. Ibarren? Bai. Ibarren nun, ondik edota pixkat? Bai, urkizun, Bekaldian. Bekaldian? Bai, poliportuan onduan. Vale, frontoia eta hortik handaun leku hortan, ez? Poliportuan berago, beste puntan, katxima, lekutako neni. Ez que Ibarrasko ezautzen, baina autopistan pasatzen nahi zenian, daira jeitxi gutxitan. Bueno, bai. Batzutan bai, baina gutxitan. Vale. Eta hor zabaltzen desunean, bost artistak, bostok zete zabalikan, ozu esatezu, egun hau espazio hau niretzako da, eta zure tendatxo montatzen dezu, edo nola iten dezu historia? Ez, a ber, en todo caso, beste bi neskek dakana kamiseta eta holan, komentatu dugu, egun ematen itxeko elkarrekin, eskenian kolaborazioa. Eta gaina baten bila datorrenean bestiak ikuste ditu, eta bestian bila datorrenean behua ikuste ditu, eta danontzako balekoa. Ezagutzera moteko, Eta internetetik bai esatezu eskatzen dizuela, ez da? Bai,
dakat webunia, eta normalian eskaerak horte juten dira, baina, bueno, Instagrametik eta holan bebai, sare sozialetatikan, jendeak idazten ez da bai. Gigil. Gigil. G-I-L, ez da? Hori da. Gigil jarri, diseine bai jarri berdeu, edo gigil jarri eta ja zuateako zea, segurazki. Bai. Bai, ez da? Espero bai, etentzat, bai. Bai, printzipioz bai. Vale. Bueno, ikusen ez gauza errexak, Guantxi haue bai joazte labea, eta 10 minutuan listo dazkau. Bagoaz honekin. Venga, hau barruan sartu, horrelaxe, itxi, martxa eman, 180 marradutan, 10 minutuan listo eukiko ditugu. Vale, ondo. Bueno, eta, abendoratu zea, adibidez, belarritakoz gain gauza gehiago, bueno, esan hemen hauek zukindako dira, bai, ez da? Bai. Bai, a ber, eta gero, noizian behin nintzen dizut adibidez, pañueluak nik indako estampauekin, edo, oza, bitxigintzaz gain, beste gauza bitxiak ititu zure, bai, ez da? Edo makarramezko gauzak, edo, bueno, gustatzeka eta noizian behin gauza desberdinak itxe. Eta orduan postuan montatzen desunean, adibidez peri batian edo zeo-zeola, gauza hori guzti topatuko ditugu, o dana belarretakoz betetan jarriko zu? Belarretakoz betetan. Bai, orduan, bai, ez naztutzia jendia, ez da? Bai, ez. Eta gauza hori egiten dituzunean, estampauak eta zer dia, egun berezitako, eskaera berezik, edo... Ez, eitzen do pizkat, bestela oso monotonua dalako dana, orduan, gustatzeka eta, hori, gauza berrixak eitzen jutia, eta eitzen dituten dian, bai, azoketara eta baten ditute, baina egisa den justo gabonetan, limitatzen dut, badakitena ondo eitzen dutela, edo, bueno, oso irtera dakana, eta... Bai. Eta adibidez, Laura, hau guztia, bitxiak iteko gara bueno, belarretakoa zure kasuan, bai modak egoten dira, adibidez guain, ez dakit, peluke jan, ez dakit, mutukoak hola degrade, eta gero ez dakit ze, danaiak, edo ez dakit, derrepente danak kampanak erabiltzen aztegia zapatian galtzak, eta gero danak, belarretakotan antzeko zerbait gertatzea? Egitza da, azken aldizean bai ikusten dira zela, belarretako bastante handi xauak. Eta material desberdinak, eta klasikotikan azken urte hauetan bastante aldatzen doiala. Orduan, bai, esango noan hori pizkat modan ipinidan zoze dala. Bai, mantentzen da betiko belarretako mota bat, baina, bueno, azken aldizean ikustu dut modan ipinitako zoze izan dala. Belarretakon batek zoze nahi duna esan, adibidez, handia eska posin nabil, gorre, beltza dazkaten, ez dakit, tresten nabil, zoze adirazi nahi dute belarretako bai? Ez nola esango. Ez dakaz, zertan, ez da? Bueno, esken nik etxian azkenian, karo, dakat, pilo bat. Eta... Egunero belarretako desberdinak jaztituzu? Ez, ditut batzu, diazela... Estandarrak. Bai. Eta hori, gehixen erabiltzen ditutenak, ze badak pizkat danak indoia zela ondo, eta bestele balpentzen malma oso koloreren bat bizisa hau algo zea. Ja, erropan pentsatzen hasi bertzea, eta ez dakize, eta bakize, ez da? Orduan, neutro batzuk beti ditut eskura. Zein izango zen belarretako neutro bat? Zer editzen zuen neutroa? Neutroa, didez gaur dakatera neutroa da, azkenian tonuak oso erresa dira. Makar, ondisa dira, orduan, bai horrekin kontu zibilibia da. Baina hori, beixa, txurixa, beltza, tono neutroa dakena, nik uste normalian erresago getzatzen diazela. Bai, batzuk oso xele horriak balin badia, askotan, ja igual ez du hainbesteko badatzen, no? Izpiluanak eta holan bebai, askotan, asko ikusten dira, eta... O festagiruan nahola, o zeo berezia, ez da? Niretako bai, gero dauken dia... Bai, batzuk egunero festan daude. Eta gero, urrekolorekoak, eta lepoko oso finfinak adibidez, ari txiki batekin, hemen bitxi txiki bat, eta holakok, eta ere bai modan bezala jarri dira minimalista hola, ez da? Bai, bueno, hori ja nik uste dut urtetxo batzu diala, eta da zehose ez dana modaz pasatzen. Osa, eta etxo bat fina, eta nik uste dut, halako gauza errezak, ez dia, ez modan ipintzen, ez modaz pasatzen. Beti ongo dia hor, ez da? Basiko betiko, bai. Eta adibidez, zure bitxiak, zuzenduta daude gaztei, helduei,
Ez dakit. Bueno, nik uste bai Zerbaitetako, gureak festako dia, o gureak gureako dia, o... A ber, webgunean azkenean belartako pilo badauz. Orduan, bokazio ezberdinetarako dira, baina gisa da bai, igual adin batetik aurrera dia zela. Osa, igual jende gaztetxuak... Aurrentzako ez dia, adibidez. Ez. A ber, gero adibidez dakat, arito txikixak eta holan, hori umetxuetan eta ondo saltzen dira zela bai, Vale. Eta azkenean ez da begaltzen bape bainua eta holan, busti aldira, Kasu baten bat kokoskua hola, ez? Ajatzen, igual dijo amabost urte, eta ez dute hor dago. Bueno, usteldu arte horregoa. Katxiz, la mar. Nigarra da kasuen erekin. Belartako saltzen ditunak, erra. Amabost urte eta berdinakin. Eta daneago, ureago, laneago, eskolako, loiteko, gutxatzeko, eta gaina juten nahi zenian, eta eskarnerratea berbai, ez tekendu behar, zeatik ez daka burnikan. Ai, ama. Bueno, hemen txe, nago txikitu ditut, bale? Ingo deuna da hemen sartu, eta hor txikitzezuna ere bai bertan botako deudena. Bueno, bago atxirki txarraka, dena txikitzen, eta ingo deuna da bitarten beste erreportai bat ikustea jungo gea, bale, Laura? Oso, no? Ba, beitu, jungo gea askoitiraino, eta area jungo gea Amaia nien deitzea, zeatik handa, zure bitxiak iten da Laura nian. Gure hogintza, Joseba nian. Eta bagoaz, Amaia nian, eta han ikusiko zue. Erakutsiko dugu gaurkoan, nola apaindu gure Amaia gabonetako. Aholku darrak emango izkigu, beti Amaia hor dago, guri txukuntzen da, posik eta alai jartzen gure inguruak. Guazen bertara. Eguardion, Joseba, aurrekoen platuen batea onginen, eta bengo hontan, askotxiri inbitatzen zaitut. Gure Amai estudioko hemengo ofizina honta, enienea, eta erakutziko izut, nola jarriko den, gabonetako mai bat, eta nola prestauleik edun dana. Gugea barne izinatzaiik, Amai estudio, baino, iriki genuen espazio hau, garbi hau genuen ez genuen nahi izetie ez denda bat, o ez bakarken ofizina bat. Nahi genuen zerbait beresi eitie eta evento txikien montau da gure gauze berezi kortako, enien iriki genuen. Asko jarrez azkenin, Amai enien, arkaitzenien, enien da gure etxie. Eta horratiken gure etxeko inbitatzen zaituzteun toki bada. Eta hemen azkenien, gupiteitu nadie erreforma integralak eta emateteu dekorazioko proiektuk aziratiken bukaeraino. Dekorazio emozionalak inite deulana. Horretxatiken garrantzia handi emango jau gabona eta hone bai, ze maxe nola jartze deun eta ze plater eta ze mantali biltziteun. Gaur prestatu izkizuet, 2 mai dekorazio ezberdin. Eta goazen ikustea, aber nola inlaikosten zuek zuen etxin ipintzeko. Aurten berdie da gexen bat ikusiko den kolorie gabonetan, eta hasiko gea mai honekin. Hau pixket neutro montauko dugu, bestin gehiago atraibuiko ga, ikusiko ze zeporetxe geraukan. Azteko mantela jarriko dugu. Hartu jau mantelak berdien, eta gero kamino de mesa batzuk. Azkenien dira, mantel batzuk, baina justu jaten nahi dizenan parin bakarrik gehatze izenak. Eta hemen txuri pixke sartu dugu argitasun punto bat sartzeko. Bueno, ja mantela jarrikia azke deula, platerakin hasiko gea. Azkenin mantelakin eman dixau kolorie, eta orduan platerak aukera diteu zerbait neutro xokuk. Beix batzukin, eta lehenengo atala jarriko deu, eta gero dauke deuna prestauta da, sakonak eta guzti. Atzenin, kopie beti akordau eskubikaldien. Eskubixekin hartze deulako, bat ezkerra bat imokuste ari eskerri jarri, baina normalin beti eskubixen jartzea. Eta gero dauke deuna da, ondo jarri ditu kubiertu baitaren. Kontu neukitzeko, kutxilue, barroa beire, eta gero txarie, eta tenedorie laterali. Ontako hartu ditu bronze estiloko kubierto batzuk. Bueno, eta ja gabonetan gauzela, aprobetxaiez, egin deuna da, zerbietit pixket berexi jarri. Zer irutze duzte, ipintza dugu, pinu forman, ez, da azkenin ikustu duzte bezala, platerien gabonikutxu hori eman laiki show. Ta nahi baldin guzti, erakutziko duztet, nola ike deun hau. Atzerin inberdeuna da, lehenengo erditik ingo deu, eta laukitxo bat. Hemen importantena beti, puntek ondo lotzie. Zekero horrek ingo ju, pinu hori ondo ertetzi. Orduan, puntek ondo azke deunin. Eta laukitxo bat dauke deunin, hasiko gea atzeaka botatzen. Puntek goraka biltzen. Atzenin pinu forma hori mateko, guez, bat, bi, eta ikustu uzten bezala gehatzezat olako irukitxo bat.
Eta hori jungo gea, hemengo punti hauek barrure sartzen. Eta horrek emango xona da, hor ikusi uzten pinu itxura hori, eta bueno, berezi ikusiko ie. Maio honekin bukatzeko, erditxeret pixke jantzi inberz, eta gabonetan, maz ez maz, junbergea kontodaz. Guk hemen egin duna girnalda estutxo bat topatu dugu, eta azkenin pina burukin eta zeuek etxinein leike uste hau. Eta gero, jantzi leike dugu beti kandelatxo batzukin, eta ja honekin badauke deula, jungo urrengo maxe montatzen. Aziko maia hau montatzen dinozko mantel batekin. Eta ez hori bakarriken. Ongun aukera diteu individual batzuk, bakoitzek azkenien bere manteltxu eukiko, eta berdie, eta ikustu uste bezala, forma berezisekin, eta pixket klasiko ikutu hori oso modan datorrena egizezan, eta kasuntan plater bakarra jarriko duz. Askotan erdira atatze dugu jateko, azike plater bakarrakin ipiniko dugu mase. Eta platerak ebai, kasuntan, gabon ikutu hori mateko, zerbaitxo bat berezixo di dorau ikutu batekin, eta plater berezi batzukin. Eta guazen bukatzeko lehen hori zerbietakin eman dizo ikutu eta gaune bai zerbietakin ikutu mati nahi dizo. Azkenien, egin deuna da, zerbietero beresi batzuk hartu eta zerbieta behoseke bauke gorri ikutu hori gabonetako testura hau episket eta jarri leikiteu beresi. Eta amaitzeko kopa jarriko txegu, ikasondan egisa baita ere kopak aukeratzeakune, pixke kopa beresita jungala, kristela pixke berezisekin, azkenin, gabonetako nahi izate deu. Eta lehen bezala, ingo deuna da, erdixen girnalda bat jarri, maxe jazteko, eta nio kaso hontan aldau jau pixket kandelak. Eta, jake vintage tokeri maten eginen, balaike igual batzuk, amonan etxin eta eukitzi gauze berezek, segur bate ilusio ingo isola. Hauek izan die gure gabonetako binpai proposamenak. Espero dut aluko hauekin zuen gabonetako masek poli-politie jartzia urtenguen. Eta egozertako bestela badaki usten nun topau. Askotin gaude Amai Estudion. Ezkerrik asko danatiken. Aio? Amaia nien, ama, beti ikasten, da egia zan, hori da, zuri horreukitzia, beti kezka daude, ez da Maia, nola jarrikoet, ze jarrikoet, nola jarrikoet. Maia honekin, ze belarritako jarriko ditut. Ez alda, ala. hori. Nei bitatik aurrena gehiago gustatu zait, baina, bilak dotore, bigarrengua hori. Pampoxagua. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela, gugurian jarraituko dugu. Hemen txin behar deuna da, hemen Laura jarraitu txikitzen, nike kaparra batzu txikituko ditut, eta jarraitu behar dugu. Konta iguzu, Laura, zuek, gabonetako bitxikita hola itituzun adibes, baten bat etorte zaizu igual esaten, bitu, nik jaskera eraman behar dut, eskontzako, hola jantzitean nua, taksiose behar den honentzako, eta personalizatu egite diozu horrentzako. Bai, hori askotan. Bai, egisa da, hori, oin gabonetan, dauela. Eta guain saltzea zaude orduan, ez da? Bai, baina gero udaberritik aurrera, uda partera, eskontzak etortzen dianian, eta holako geta, orduan ja... Adibidez, personalizauak asko. Bai, eta gau jendia, noia honekin eta honekin, enjazu gaiti boia, baina ez dakit, ez dakit zure estilu, nahiz eta jakin ze soñeko dakasun, baina ez dut ezagutzen orduan. Batzutan izaten da, baina, Jutu esaten moldatzen. Eta horri igual adibidez, azte zeate, igual, dakazu katalogo, dakasunak, sare soziala igual erakutsi, eta hor ja jutu esaten lanian nundik noakuak, eta zer erabili, eta zer nola. Eta bintzak koloria eta mainua, eta pixkat definiduz, Zure, jakin barik bakoetan estilua batzutan zaila izaten. Ona da zure bentsa izan dezun bezala, tamainoa enaiko ondile izan dare, ez dutela pixu asko hartzen, ez da? Eta izu belarriko zulo hori ahonditzen nola batzuk bezala, ez da? Ez, oso harina dira. Oso harina, bai, Osa, belarretako batzek azeituna bat antzeko pixu. Bai, eta gigil denda ez bitxien izena, nondik atera zen duen? Ez que, hau esan eban ez pixka dana hobi moduan, bezez netzan eman bi huelta izenari. Nire handian neuan, eta hau pixka nire denbora pasa moduan. Eta izan zen, bagun batian, irakur nuen artikulo bat, dauzitz batzuk ez dakena como traduzio direktua, ez euskerara, ez erderara, eta hitz filipino bat, gigil. Bai? Bai. Ez nahi zagoen Filipinetan, eta ez egun nintzen, baina ez nahi zagoen. Baina, ikusten dozunean, edo txakur txiki bat, eume txiki bat, edo
en plan, ternura hori... Pixaladito, bezala, zeola... Mofletetiko batzeko hori, sentimentu hori moduan. Vale. Eta nondik atera zenun, ez bazinen area joan, eta nola entzun zenun hori, eta esan zenun hau jarriko joti zen hau? Ba, nik uste interneten ikusen eban artikuloren bat, eta bi buelta monbarik, holan geratu zen. Ondo. Bueno, eta esan desuna, etxian eta launak eta beste, eta zesan zizuen nola, zu ja, zerbait ikasi zendun, lan finko bazen eukan, eta esatezu, venga, honekin hasi nintzen da, nola iten dezu salto hori dana utzita eta honekin jarri? Bueno, hasieran egongo zinean esan dezun zela bilakudeatzen, ez da? Bai, hori, desizinu hartu nebanian janoian pare bat urte honekin bai, eta bisak bi lanekin. Eta hori, azkenian gigil ondo erubateko, bian eban nahiko. Bai, bota horrea. Bai, batzuk gehiago ere bai. Hau geho, gaur pixkatera haliko du, baina mordo bat indegu, jatetxeako bezala indegu. Ondo. Eta... Hori, jaban oian denboria proiektuakin, eta bueno, ez da zerotik hastia moduan. Eta berdanetik entzun eban, egisa esan inguru bat... Etxian zesan zizuen adibidez gurasok adibidez, oso ondo, lasai utzi lana eta segi honekin, no? Ez, azkenean, beti handik apoia usan deste, baina egisa da, zidan baizala, baina ziur zauz, behiratu duzu ondo, eta apoioa, baina aldi berian, baina kontu zibil, ez da aldi berian. Bai. Eta zein zan gehien apoia uzizuna, o zein zan adibidez bildur gehienak jarrizkizuna? Baitak bildur gehiago sartu zestan amak baino, bai. Ez, baina orokorrian... Anai arrebak bazkazu? Anai batak. Anai bat? Bai. Eta zezatez izun anaiak ere? Bueno, anaiak... Anaiak lasai. Bai. Ez, orokorrian apoio euken eban, Bueno, ordu ondo. Eta geho guain, askotan pentsatzen dezu batzutan, meka atxizla, mar, igual atzea pausu ingo, eta hierrea, honez berri holan askatzea, ose, edo aberazten aizea, edo... Aberazten ez, baina, bueno, gitsa da baina... Goxatzen bai, baina bak, ezo patrikare bete, inberri zatea eta... Bai. Ez, azkenian, noia bost urte honekin, eta, bueno, ezagutzara moten hau gerozta gaixau, eta, bueno, bizitzeko moduan... Momentuz, bai. Egisa batzutan bitxatzen dut, eta ez balma urtetzen, eta enpresa batera jutia, jefe bat eukitzia, ordutegi bat eukitzia, eta hori, ondo eramaten duzu, zure nagusia izatea, ez da? Bai. Beti arrazoia da kasu gola, ez da? Bai. Egia esan ondo dago. Ondo dago. Gero, kale itezunen, zure ketzako itezu kale, baina ondo itezunen zuretzako iten dezu, eta dana bezala bizitzan, dazka bere gauza onak, eta bere gauza txarrak, ez da? Bai. Baina orduan zaila ingo zitzaitzun, beste lan postu batea jutia bezik, eta igual ingo zenun... Zein ingo zenun orduan? Oestez, guengoz horrekin zaude eta guztua zaude, ez da? Bai, ez dola rei pentsatzen. Eta heldu bihar baldin bada, helduko da, eta ikusiko. Eta izango da, tortzeana, eta dana egin aurrea. Bikain. Bueno, hemen, bagoa txerrik txarraka, Beitu hemen, danak ez ditu jarriko, baina beitu bat hemen jarriko deu. Vale, horrela xe. Beste hemen txe. Hirugarren hemen. Eta beitu, hola, raziotxoa jartzeko pare bat entzako, 3 lagunentzako. Hola, ezin jo, Gio botako jauna da, guain. Gainetikan, beitu, Izokina jarri behar diogu ere bai. A ber, bakoitza 3, 3 jarriko ditut. Justen dut horrela jarriko jotela. Pixkatola. Zukalari bakezu volumena uste zeigola pixkate, Altura pixkate manteko. Vale. Bueno, eta leheno esan dezu, ez da? Sare sozialetan, merkatutan ibiltze zehala. Bueno, zehazki. A ber, nola topatuko deu? Zure bitxiak nahi baditu hemen. Hola. Bueno, ja, amendikan, olentzerora aukera gutxi dauz. Guain da ona, ez da? Bai. Eta azkar ezbili zeatik gastatzen nahi dia. Ez da, azkenian, karo, ez toka eukitzen dut, justutxua. Osa, nik eitzen dut geixen bat, kedi horren basartzen bat majata internetetik, momentuan eitzen dut, eta hortikan, urrengo gunean, pare bat egunen eta urtetzen da. Eta hori, baina oin geixau, internetetik eta gero dendetan saltzen dut, oza, nik dendetara saltzen dut, eurak saltzeko. Beste dendetan ebadakazu? Bai. Dundik noa, dazkazu, jaketarren? Norbaite igual gertu harrapatze jolako? Badakat Tolosan, Lasarten, Ibarren, Zumaian, pizkat Gipuzkoan geixen bat, badauz aukera desberdina. Webunian daudan ipenitza, así que kuskusi hau eta...
Bikain. Eta hortxe. Badakizu lagunak. Bitxien bat nahi bazue, bixibili, denboa gutxi gazte zaiguta. Eta hemen, olio perexila botako jo mendikan, eta gure gaurko platera, listo azkau. Muffin gaziak. Eta zu jarraitu goxatzen, gudan hori apaintzen, eta gu hemen jarraituko dugu, koxinatzen. Agur lagunak.